Trenbide pasagune zaharrak kendu da, dakizuenez eta metroko bidea lurperatu da, auzotarrak elkartetzeko eremu bat gehiago eduki dezaten. Aisialdiko eta auzoko gozatzeko lekua izango da ziur nago. Gozatzeko modu seguroa eta irisgarriagoa gainera. Hortaz, urrats berri bat egiten dugu, azken urteotan udalerria modernizatzeko aurrera daramagun prozesuaren barruan. Auzotarren proposamen eta ekarpen ugari sartuta gainera. Burutu dugun herritarren parte hartze ekimenaren harira jasotako proposamen eta ekarpenak. Prozesu horretan, gogoratzen dizuet 50 bat iradokezun jaso ziren hasiera bateko proiektua aldarazi zutenak. Beraz, getxon dagoeneko zaharberritutako zeinbat plaza eta parkearen antzeko ezaugarriak ditu parkeak. Jolasguneak eta egoteko esparroak egokitu dira, horietako batzuk estalitakoak eta berdegunea ere dago 1.650 metro karratukoa hain zuzen.